historia hau ez da kontatzen, orokorki estatu batuetan autoktonoen erailketa masibo hori eta haien kulturaren desagerpena historia ofiziala idazten dutenen partetik oraindik ez da genozidio gisa definitzen. Kolonoak etorri haintzin iduriz 60 milioi edo litaizke ipar eta ego Ameriketan eta gaur egun 5 milioi dira. Eta beraz esker emate egun hori ere nunbait historiaren gordetze fenomeno horren barnera ere